YouTubeen dago, zuzenian, irudiak. Baina izan jaun disa, ezkerek itxeute trampa. Jaurten izin duzu hemen, segurozu. Erek itxeute trampa. Jarraitzu, venga, ba. Eman egurre, venga. Eman egurre. Ba, hemendak.
jolasten kangrejito narrapaketan, geroketa lanak eta guztiak. Hau, kangrejito narrapaketan. Zizaren lagatzen. Zuek. Egiten ari zeaten lanak. Gainera banaia, bale? Badaukatzu hitz batzuk? Hitz batzuk bai? Bai. Gero YouTubeen ikusteko, bale? Carlota, hortxe dikua. Venga, ber zein da gai Agustina harrapatzeko. Venga, Agustina harrapatzea. Venga, Agustina harrapatzea danok. Harrapatuta. Venga, jolastera.
Erit! Hier. Erit. Erit. Sartu. Venga. Talde guztiaren argazkia.
Bai.